Lehenengo aldia zen berdelaren kuotak banatu nahi zirela, eta urte hasi zenetik elkarrezketak, bilerak, Galizia eta Asturiasekin desadostasunak eta arrantzale asko bere lana egin ezinek. Atzo azkenean Madrilek ministerio ordena batekin amaitu zuen anabasa. Gustora gaude lortu dena, pentsatzen genuenarekin bat datorrelako, alde batetikan nolabait eskubide historikoak edo arrantza historikoki zenbat harrapatu dan eta nola egindan horrei erantzuten diolako, eta baita ere irizpide sozioekonomikoei. Orain arte, Espainiari kuota bat finkatu eta arrantzaleak leian aritzen ziren kuota bete arte, ahaltzuten arrantzatzen. Hemendik aurrera, kuota total hori probintzietan banatuta geratu da, bakoitzari gutxiengo bat bermatuz. Artes menoresen 150.000 tokatu zaigula eta beste zerkon 157.000 kabailaki. Galiziaren onespena lortzeko lehen bi urteetan 2,5 utziko dio Euskadik. Ingurak eta arrantzaren alorrean akordioa abenduan hartu zuten dagoeneko. Arte txikikoena faltazen ordea berdelaren kanpainari hasiera emateko. Orain 3 aste beharko dira neurria indarrean jarri dadin.